Kaixo, gaurko saioan itzulerak izango dira nagusi. Oporren ondoren bueltan gara berriro. Eta izokinak ere itzuli egiten dira itsasoan ibili eta gero. Ona iristen dira Txingudiko badiara. Ez ditugu ikusten, baina seguruenik hortxe daude. Bidasoa ibaian gora egiteko prest, ibaiaren baldintzak egokiak direnean. Jaio diren toki berera ailegatzea dute helburu, baina azken urteotan ez dira asko izan. Ez abiatu zirenak, ez da itzuli direnak ere. Zenbat? Horixe da jakin nahi duguna. Izokinaren egoera ezagutzea da gaurko saioaren helburua, eta horretarako bere bidaian lagunduko diogu. Goazen Bidasoan gora. Bueno, Xabi, toki ederrera ekarri gaituzu erreportajea hasteko haze horma puska. Bai, horma eta gogorra. pareta ikaragarria, ez da? Bai, horma... Imaginatu, izokina naizela, ibaian gora noa, eta derrepentean horrelako oztopo ikaragarri bat aurkitzen dut. Bai, azkenean hau oztopo artifizial bat da, eta gaur egun ez du zentzurik. Garai batean errota zegoen, ez da? Eraikin hau. Garai batean zagon errota, argindarra egiten zuten, gero beste fabrika batek ere aprobetxatu du, baina gaur egun ez du zentzurik. Eta erraten duzun bezala, hemen datozen arrain guztiak, hemendik goiti ezin dute pasatu. Eta ez bakarrik izokina, ez da? Grabatzen hasi aurretik esan duzun bezala, izokina, moarraina, aigirak bai, eskalatu dezakete, baina ez gehiagori. Hemen dauden arrain guztiak hemen geratuko dira. Izokinaren egoera baldintzatzen duen egitura dela esan dut, ez da? Eta zuek lanean ari zarete bidea zabaltzeko, bidea errazteko izokinak. Bai, azkenean Europako proiektu hauek erraten dutena da oztopo hauek kendu behar diela. Nola du izena proiektuak? Kantauri bai izena du. Eta presak eraistea du helburu. Presak, erabiltzen ez diren presak eraistea da. Noiz kenduko duzu hau? Hau udan kenduko da. Dagoeneko bota ditugu presa desente eta bere onurak ja ikusten dire. Arrainak igotzen dira, erruteko eremu berriak sortzen dira. Zu txikitan ibaian ibiltzen zinen baita, ez da? Jolasean hau da zure jolastokia. Bai, azkenean gu hemengoa gara eta erreka beti erabili dugu jostetzeko, arrantzatzeko, amorri bat saltatzen. Ezkerreko faldan, amorri bat saiatzen igotzen. Ez du lortuko. Bueno, horra da. Ikusi duzu, esango dugu, amarraina ikusi duela Xabi, horma hori saiatzen baina ez du lortuko. Baina ez du lortu. Ez du lortuko, ez da? Azkenean 7 metroko pareta bada eta zaila da. Ez da? Haze muga ezarriko duen ibaian, ez? Ibaiaren ibilgu naturalean esango dugu horrelako eraikin artifizial batek, ez da? Goian eta behan erabat ekosistema desberdinak izango dira. Bai, pentsatzen aldugu goian dagon genetika duela 200 urteko arrainena da, eta hemen datorrena, ez dakit dugu ze gertatuko den, baina onurak gehiago izango dira gauza txarra baino. Oreka berri bat sortuko da, hori da. Baina izokinarentzat ona izango da. Izokina eta arrain guzientzako gauza ona izango da. Bueno, orain ibaian bera jo behar dugu, ez da? Bai. Izokinak harrapatuko ditugu ikertzeko eta haiei laguntzeko, ez da? Orain ikusiko dugu. Goazen bera. Goazen. Bidasoa ibaia.
Baztango bailaratik Irunirira doan ubidea da. Iturri askotatik edaten du ibai bihurtu arte, izan ere, ez da bere izenaren jabe egiten Doneztebera arte. Baztan eta Ezkurra ibaiek bat egiten duten lekuan. Horra bitartean Bidasoa Baztan da. Ibai hau Erratzu inguruko mendietan sortzen da, eta 68 kilometroko ibilbide sigisagatsua egin ondoren, Urgeza eta Gazia nahastuz, Txingudiko badian itsasoratzen da. Bidean, zeharkatuak ditu Baztan osoa, Bertizarana, Malerreka, Portziriak, eta beratik pasata, Endarlatxan, Gipuzkoa eta Lapurdiko lurrak ukitzen ditu. Baso eta mendi malkartsuez inguratua dago, eta horietatik jaisten diren urgarbi, bizi eta aberatsak dira Bidasoaren ibaiadarrak, naturalak oraindik, urgarden eta freskodunak. Behar bada horregatik, arrain espezie ugariren bizilekua da, eta izokina, izokia bertakoentzat, da ospetsuena. Dokumentu zaharretan jasota dago izokinaren arrantzak garrantzi handia izan duela Bidasoako herrien historian. Mende askoan izokina giltzarri izan zen eskualde honetako biztanleentzat, industrializazioa iritsi arte. 20. mendean izokinaren populazioa galduz joan zen. Mende erdian urterik onenetan 200-300 izokin harrapatzen zituzten. Eta mende bukaerarako ez ziren 60 ale baino gehiago izaten. Halabeharrak neurriak hartu beharra ekarri du. Euria Bidasoko giroa da. Gabona da. Izokina zaintzen duzuen entzat, ez da? Bai, hauxe da arrainendako giroa, bai. Giro, ez da, nora ekarri gaituzu? Hau, Nafarroko gobernuko harrapaketa estazioa da. Aha. Eta hemen ikusten dugu Bidasoan gora igotzen diren arrain gehienak. Aha, hemen ikusten dugu, zeharbide moduko bat da, ez da? Bai, ideia. Bai, azkenean hau instalazioa da, eta badu laborategi bat, eta bere jaula. Bueno, zenioen hau, elektrizitatea sortzeko instalazio bat, zela edo dela? Bai, oraindik prest hau elektrizitatea egiteko balio du, eta bere eskala beharrezkoa dena... Hau da eskala? Hau da eskala, arrainak igotzeko sistema, eta hortaz baliatzen gara gure ikerketa eta gure estudio egiteko. Alegia, esan dugu, eta ikusi duzue, presek duten ondorio kaltegarri, ez da? Baina kasu honetan, baliozkoa da zuentzat, ez da? Baliagarria. Kasu honetan, elektrizitate berriztagarria ematen du, eta gainere gure estudiorako bitzen du. Joango gara, gogoa daukat orbean zer ikusten den? Bide hau, harrapatu baino lehenik izokiak saiatuko dira beste tokitan, eta azken aurrean hau izango da. Baina ez dute lortzen izokiak hau igotzea. Hemen ordu pare bat ehatzen bali matzara begira ikusiko du salto polit bat. Eta azken bere energia gastatuko du hobeto hemendik, ez? Gure eskalera sartzen. Eta gero zen egiten duzena da, hor ja gehatzen dira harrapatuta. Kaiolan, eta tortzen gara egunero ikustera zer arrain sartu diren. Hau hola da. Ura balin badago, izokia badago. Azken egunetan, astelenean 35 izokin sartu ziren, aste artean 10, eta gaur ikusiko da. Gaur ikusiko dugu, ez da? Zengo dugu, guain, logikoa izango litzateke kaiola ateratzea, ez da? Orain kaiola igoko dugu, eta ikusiko dugu zenbat arrain sartu diren egun hauetan. Ia, sortea dugu. Bai, begira. Bat, bi... Izoki ederrak abe dira, Uaa! Du desnibel pixka bat, jaulak, eta arrainak eroriko dira albo batera ura dagoen tokira. Jasotzeko. Bai, eta hola ez dute asko sufritzen. Eta hor egon dira, hemendik ikusten da. Bira, oraindik izokin hori saiatu da. Saiatu da, ies egiten. Hori ere, bai. Salto egiten duten.
hortxe tapatuta ona iritsi dira, hori odian zehar. Bai, Ikus dezakegu, zer egin behar duzu orain? Orain tapatzen ditugu arrainak lasai egoteko, ora babestuak sentitzen dire. Eta ikusiko duzunez, hemen egongo dire oraingo arrainak, Ederra, ze polita. izokiak eta arrainak. Izokinak harrapatzearen helburu bakarra ez da izokin kopurua zenbatzea, baizik eta izokinen populazioaren benetako egoera zein den jakitea. Horregatik, harrapaketa estazioaren laborategian protokolo jakin bat eramaten da harrapatzen diren arrainekin. Ezer baino lehen, sufri ez dezaten eta manipulatzea errazagoa izan dadin, anestesiatu egiten dira guztiak. Erdi lokartuta daudela hasten dira probak. Basatiak diren ala aztegikoak diren begiratzen da, neurtu egiten dira, pixatu, ezkatalaginak hartzen zaizkie, eritasunik baduten begiratzen da, markatu eta jakina, datu guztiak zehatz-mehatz jasotzen dira. Izokin heldu handienetako batzuei transmisoreak ere jartzen zaizkie. Gailu horiek gutxi gora bera urte beteko iraupena dute. Horri esker, ondorengo asteetan izokinen joan etorriei buruzko informazio osoa eskura izango dute ikertzaileek eta gehiago jakiteko balioko dute. Ikertzaileen arabera, gailuak ez die aparteko trabarik egiten izokinei, ibaian sartzen direnean jateari uzten diotelako. Eguneroko errutinazko lanak bukatuta, arrainen guztiak askatu egiten dira berriro. Jakina, presaz gaindi. Dragonce, 11 también salmones, bueno, truchas. Gustora asko joan dira, izokinak ibaian gora libre utzi dituzuenean, zein da hurrengo pausoa? Bai, askatu ditugunak bidasoan gora joango dira, eta beste batzuk hartu ditugu arrainaztegira eramateko. Ona. Bueno, bai, hemen bidasoan nahiko... Ona, baina izokinarentzat ona. Oso ona, bai, euria behar dugu, bai. Bueno, konparazio bat egitera, zu izan zinateke izokinen medikua bezala, ezta? Zaintzen dituena. Bueno, bai. Medikua edo jarraipena egiten duena batez ere, ez? Bai. Proiektu bat duzue, noiztik dator proiektua? Bueno, hemen orain daukagun proiektua luzetik dator, ez? Orain dela 40 urte bat hasi ginen lan egiten izokinarekin, ibaia berreskuratzen izokinarentzat, eta gero proiektu asko izan ditugu, ez? Hala ere, 40 urte atzera horrek esan nahi du, orduan ere behar bat ikusi zela, ez? Bai, 80. hamarkadan hemen ziren izokinen kopurua zen, 60 izokin inguru. Orduan hori ja krisi handia izan zen, ez? Izokinak desagertu ziren bidasoatik, eta orduan Nafarroko gobernua hasi zen lan egiten, 80. hamarkaden bukaeran gutxi gora bera. Ikusi dugu orain jo eta zu ari zaretela, eta emaitzak nahiko onak, ez da? Izokinak sartzen ari dira, ez dakit zuen lanaren emaitza den hori? Bueno, denen lana da, ez? Osea, gauza asko gertatu dira bidasoan urte hauetan. Uraren kalitatea asko hobetu da, eta orain ari garena da lan egiten habitaten kalitatearekin, ez? Adibidez, presak, ez? Hori da. Pareta horma txar horiek eraistea eta bideak zabaltzea. Hori da, izokinek aurkitzen zuten oztopo horiek kentzen ari ditugu. Kendu daitezkenak. Batzuk lanean daude, beharrezkoa dira, energia egiteko edo ura hartzeko, baina beste batzuk hor daude inolako erabilik gabe eta erabiltzen ez diren oztopo horiek kentzen ari gara, bai. Egoera, hoberantz doa, ala okerrerantz ari da egiten. Bueno, segun eta nola ikusten dugu. Bakarrik aurten edo joan den urtea ikusten baldin badugu, gaizki dagoela esango genuke, ez? Baina azkeneko 40 urte hauek ikusterakoan ikusten dugu nola askoz hobetu da. Esan dizudan bezala, 80. hamarkadan, hori, 70 izokin inguru genitun, 2016an 600 eta piko genitun. Orduan hori aldaketa handia izan zen.
baina populazioak gora eta bera egiten dute, naturalki. Eta orduan, bueno, momentu honetan, joan den urtean adibidez oso txarra izan zen, 90 besterik ez genitun izan. Eta aurten gainditu duzu, momentuz gainera. Hori da, 2023an gainditzen ari gara, baina, bueno, hor badugu bere duda hori, ez? Orduan, hartzen baldin baditugu azken 5 urteak edo 10 urteak, nahiko positiboa gara, ez? Ikusten ari garenarekin. Praktikara eramaten duzuen beste neurri bat, birpopulazioa da, eta aspalditik egiten duzu gainera, eta kopuru handitan. Bai, guk urtero 1.000 arrain inguru jartzen ditugu Ibaian, eta, bueno, hori egin dugu, orain dela, 35 urte gutxi gara bera. Eta, bueno, bai, ikusten dira hor gure izokinak bueltatzen, baina gutxi, oso gutxi bueltatzen dira. Ez dakigu zer gertatzen den batez ere bere itsasoko bidaian, ez? Itsasoa, zuek Ibaian gertatzen dena gutxi gora bera kontrolatzen duzu, baina itsasoan gertatzen dena gutxiago. Hori da, guk, urtero bueltatzen diren gure, gaztegien jaietako izokinen kopure, 30 izokinen inguru dira, eta guk 1.000 inguru jartzen ditugu urtero. Eta zein da hipotesia? Ez dakigu, depredazioa handi bat dago, eta uste dugu itsasoko korronteak aldatzen ari direla, eta beren bidaian, lehen iparralderuntz joten ziren bezala jatera, hango kaladera gor badituze kril asko eta, dirudinez gero eta zailagoa dela ara iristea eta gero bueltatzea. Itsaskorronte. Hori da, itsaskorronte aldaketa hori gertatzen ari baldin bada, behar bada hori izan daiteke arrazoi bat, baina ez dakigu zio. Aurten arrantza debekatua egon da. Bai. Hala ere zekitau arrantza lehengatik egiten dut. Pentsatu izokina dela hemen protagonista eta ez arrantzalen afizioa. Behar bada hasieran arrantzaleek ziren garrantzitsuenak, gero ja ez bakarrik Nafarroan baizik eta edonon gure biodibertsitatearen ganako kontserbazioa da, sensibilitatea handitu zen, eta orain ja da izokina gure biodibertsitatearen aldetik oso espezie garrantzitsua da, ez? Orduan, bai, arrantzatzearen helburua badago, baina batez ere konserbazioaren helburua da garrantzitsuena. Izokina arrain bitxi xamarra da. Ibaiaren eta itsasoaren artean bizi da. Izan ere, ibaian jaio eta urtebetera itsasorako bidea hartzen du. Urrunera doa, hemengo izokinek esaterako Ipar Europako itsasorantz jotzen dute, bidaia luzea eginez. Hango uretan heltzen dira eta urtebetera edo bira, sorlekura itzultzen saiatzen dira. Bizitzako bidaia da beraz izokinarena. Izokinek urte osoan zehar egiten dute ibaian gora, baina batez ere udazkenean saiatzen dira. Ibaian sartu orduko jateari uzten diote eta gorputzean pilatutako gantzari esker irauten dute. Naiz eta horretarako prestatuak egon, goranzko bidea zaila da. Ahalik eta goren joaten saiatzen dira, urgarbi, oksigenatu eta hotzen bila. Leher eginda bukatzen dute bidaia, txoko egokia aurkitu, maindirepeko lanak egin, arrautzak ernaldu eta ugalketa ziklo berri bati hasiera emateko. Hemen egiten duguna da naturan gertatuko litzatekena. Desberdintasuna da guk hemen kondizioak oso kontrolatuta ditugula eta horregatik ziurtatzen dugu arrain gehiago jaiotzen direla. Orain azalduko dugu prozesu hori guztia, baina datu bat esan behar didazu, futbolean egiten den bezala, minutua eta emaitza zenbat izokin sartu da urten? Orain arte 308. Asko ez da? Bueno, joan urtean baino gehiago, baino guk nahiko genuke baino gutxiago, Orain dela urte pare bat, 400 piko izokin zangin ditun,
Oraindik falta zaizkigu batzuk. Aurten asko ditugu eta eme gutxi. Eta hori ez da ona. Ez da ona. 308 izokin horietatik bakarrik 84 dira emeak. Eta orduan hor arazo bat daukagu. Bueno, esan dezagun guztia, hilabete eta erdi honetan guztian zain egon gara, hotza noiz etorriko. Ezakit, aldaketa klimatikoak, alegia, emeak, arrautzak erruteko prest egon daitezen, hotza behar dute, eta beroa izan dugu, orain gutxi arte, eta ezakit, aldaketa klimatikoak berezko prozesu hau nahasten ote duen. Guk ditugun datuak motzak dira, ez hori ikusteko, baino gure ikuspuntutik pasadiren azken urtetan ikusi dugu atzerapen bat. Urriaren azkenean ja ikusten genituen emeak ja prest direla errutzeko eta gero eta beranduago jartzen dira. Hori bai, joan den urtean, urtarrila arte ez genituen emerik izan prest. Aurten badirudi abenduan gaudela eta batzuk badire, baino oraindik berandu doaz. Orduan bai ikusi dugu aldaketa hori. Ze ondorio izan lezake horrek? Berandu jaiotzen diren arrainak gutxiago haziko dira. Itsasora beranduago iritsiko dira eta han bizitzeko posibilitateak txikiago izango dira. Naturan berez gertatzen dena errepikatzea, hori da Oronozeko arrainaztegian egiten duten lana. Hilabete eta erdi lehenago berako harrapaketa estazioan aukeratutako izokin ar eta emeak zain daude aztegiko urreduki ontzietan. Ar pare bat eta eme pare bat hartu eta kaxa berean jarriko dituzte. Guztiak dira izokinak, baina itxura oso desberdina dute arrek eta emeek bere bizitzaren une honetarako. Arraren muturrak kako forma hartzen du eta. Harrapaketa estazioan bezala hemen ere anestesia jartzen zaie izokinei, maneiatzea errazagoa izan dadin. Emearekin hasten dira lanean, pixatu, harrapaketa estazioan jarritako txipa irakurri eta behar bezala identifikatu ondoren, sabelaldean presioa eginez arrautzak ateratzen dizkiote eta ontzi batean jaso. Arraren txanda dator orain, eta prozesua antzerakoa da. Eskuekin zanpatuz, hazia aterarazi eta arrautzak dauden ontzi berera isuri. Arrautzak eta hazia ondo nahastu eta gero, ordu laurden inguru, nahasketa jalkitzen uzten da. Prozesua errepikatu egingo dute gaurko gordetako bigarren izokin bikotearekin. Garbitu ondoren, egoera txarrean dauden arrautzak baztertu egiten dira. Gero, zenbatu egiten dituzte arrautza guztiak. Gaurko kontaketaren emaitza. Izokinetako batek 7.275 arrautza jarri ditu, eta besteak 12.671. Ia 20.000 arrautza bien artean. Orain, 50-60 egun beharko dira enbrioia garatu eta izokin kumeak jaio arte. Temperaturaren arabera, bero egiten badu, prozesua bizkortu egingo da, eta hotz egiten badu, moteldu. Edozelan ere, ikerketa egiteaz gain, azken urteotan klimaren aldaketa oztopatzen ari den berezko prozesu naturalari esku bat botatzea da kontua. Orain hemen beran sartutako izokinen txipa irakurri duzu, eta gehienak basatiak omen dira. Guk saiatzen gara hemen onakartzen basatiak diren izokinak. Basatiak lehenesten dituzu ez, da? Bai, basatiak esan nahi du, ibaian jaiotakoak, ez dira guk markatutakoak. Birpopulazioa beharrezkoa da, badu funtzio bat. Guk egiten duguna da, naturan gertatuko litzatekena, baino gure eskutik pasatzen diren arrain batzuk dira, eta berez ez dira ibaian jaiotakoak bezain basatiak eta bezain ongi adaptatuak bere ibaiara, ez? Orduan, hoberena izango litzateke ezer ez egitea. Hori izango litzateke idealena, hori da.
zer gertatzen da, ditugun arrain kopuruarekin gure laguntza behar da. Eta laguntza hori hemen egiten dugu, lehen esan dizudan bezala, saiatzen gara naturan gertatzen den prozesua errepikatzen, gure interbentzio gutxitzen, baino lortzen duguna da arrautz kopuru batetik arrain gehiago ateratzea. Beran jasotzen dituzuen eta zenbatzen dituzuen izokineteatik zenbat dira, hemen jaiotakoak eta zenbat dira naturalki edo baduzue proportzio hori eta zer esan nahi du horrek? Aldatzen da urtero eta zergatik aldatzen da, segun eta nolakoa izan zen beraien jaiotako neguarekin hor badago erlazioa. Segun eta negu hori nola izan zen, gero eta gehiago bizitzen dira ibaian. Gure kopurua gutxi gora bera beti nahiko konstantea da. Eta zein da proportzioa? Oronostarrak eta baztangarrak? Oronostarrak dira 130 gutxi gora bera. 130-135 gutxi gora bera. Zer esan nahi du horrek? Zer ondorioztatu dezakegu hortatik? Bueno, nire ustez gure lana oraindik beharrezkoa dela. Eta horrek hori ez dira berri honak, Niregatik gustatuko litzaidak esatea gure lana ez dela beharrezkoa eta itxi behar dugula eta ja ibaia oso ondo dagolako. Baina ez gaude, oraindik ez gaude hor. Gutxinaka urritzen ari gara. Oso, eskerrik asko, Josu. Zuri. Udaberrian, Aztegiko izokin gazte hauek Bidasoa ibaian zehar itsasorako bidaiari ekingo diote. Izokin helduen itzulerako bidaia zaila den moduan, izokin gazteen ibaiaz berantzko bideak ere zailtasun ugari ditu. Tartean, presen ondoan egon ohi diren kanalak daude. Arrain asko, presetako kanaletan sartzen dira, turbinen artean harrapatuta geratu eta hil egiten dira. Baina zenbat? Galderari erantzuteko, Bidasoa ibaiaren presa honetan adibidez, jarraipenerako detekzio sistema bat jarri dute. Detektoreak gai dira aurrez arrainei jarri zaizkien txipen seinalei antzemateko. Teknologia biodibertsitatearen mesedean erabiltzen da bera, izokinen itsasorantzako bidaia zailaz ere gehiago jakiteko. Urteko lehen saioa bukatzeko ohitura izaten da datozen 12 hilabeteetan izango diren zientziaren munduko gertakariren baten aurrerapena egitea. Ez dugu burua asko nekatu beharrik izan. Teknopolisek 25 urte beteko ditu otsailean. Izango duzue ospakizunen berri. Gonbidatuta zaudete noski. Datorren astera arte, agur!